etako bat, bai? Eta azkenen ze pasatzen da, prezioen igoera, etxe bizitza lortzeko zailtasunak, etxe bizitza eskasia, horrek ematen du, eragina dauka azkenen pertsonen bizi baldintzetan, baita ekonomiaren egituran eta baita gizarte kohesioan ere. Ez da gainez soilik ondasun bat, ez da bakarrik etxe bizitza bat, etxe bat, da pertsonen bizi baldintzen edo ongizatearen eta etorkizunaren oinarria. Hori kontutan izan da, eta testuinguru honetan uste dut garrantzitsua dela sakon aztertzea, zeintzu diran nola dagoen dana, arrazoiak, ondo ulertzea, eta irtenbideak mahai gainean jartzen saiatzea. Saiatu batzu esaten zuen lehendakariak ez dagoela formula magikorik, epe motzera gauzak hobetzeko, baina bai saiatuko gara mahai gainean irtenbide horiek jartzen. Eta horretarako gaur 3 hizlari aditu ditugu, eta arlo desberdinetakoak direnez ikuspegi osagarriak eskainiko dizkigute. Nik uste dut saio oso interesgarria izango dela, eta jorratuko ditugun gaiak azkenen izango dira prezioen bilakaera, nola gaur egungo erregulazioa eta legeak nola eragin duten, etxebizitza eskasia, eta baita kontutan hartuko dugu pixka bat, etorkizunerako ea dauzkagun pizgarri edo neurri batzukea azaltzen diren, ez? Gai konplexua da, baina sai uste oso interesgarri izango dela, eta aberasgarria eta gainera oso baliagarria hausnarketa partekaturako. Eta benetan gizartearentzat hau etorkizunerako erronka oso garrantzitsua da. Eta erronka horretan azken finean denen konpromisoa behar dugu hau hobetzeko. Eta nik uste dut gehiagik hitz egin dudanez eta profesional bat dugunez hau gidatzeko, Nerea, hitza eman behar diot, berari bera izango delako saio honen moderatzailea. Beraz, Nerea, zure txanda, eskerrik asko. Egunon guztioi, eta eskerrik asko Maite, egin duzu sarrerako bat oso borobila dagoeneko, eta gutxi gehiago dago gehitzeko atariko honetan, ongitorri, guztioi. Ziur, areto honetan gaur hemen gauden guztiek ikidugula elkarrizketa hau inguruko norbaitekin, lagunen batekin, senideren batekin, seme-alabak, bilobak, ezinezkoa da, gure herrian emantzipatzea, hori askotan entzun dugun esaldia da, ez da. 1.000 euro eskatzen dizkiate ganbara baten tamainako pixu batengatik, hori ere ziur, edo antzeko zerbait entzun izan duzuela, eta Maiteko ondo zioen moduan ez da sentsazio huts bat, errealitate bat da, errealitate gordin bat da gaurko egunean. Eta Eusko Jaurlaritzaren azken soziometroaren arabera, eren egun ezagutu genuena, beraz datu freskoak ere badauzkagu eskuartean, etxebizitza lortzea da Euskal Gizartearen arazo eta kezka nagusia, 10 herritarretik 6-rentzat, hau goruntz doa, marka berria da, osasunaren edo lan merkatuaren gainetik, etxebizitza. Gaur ez gara etorri soilik teoria handiez hitz egitera, baizik eta idealista edo fotokasa bezalako webgune bat irekitzen dugunean, herritarrek irekitzen dutenean, bilaketa bat hasten dutenean, sortzen den kezka edo harridura horretaz ere bai, ez da, hausnartzera horren gainean. Euskadin, etxe bizitza bat lortzea bihurtu da nolabaiteko inbutua, soldatek bere horretan jarraitzen dute, gutxi gora bera eta prezioek goia jota, ez da, gora eta gora. Labirinto honetatik nola irten gaitezken ulertzeko, esan behar da, noski irtenbide magikorik ez dugula bapatean aurkituko hemen, baina saiatuko garela ulertzen eta gako batzuk mahai gainean jartzen. Esan bezala, 3 ikuspuntutatik aztertuko dugu, 3 sektore desberdinetatik aztertuko dugu gaur, eta gurekin dauzkagu horretarako 3 solaskide. Julen Bollain, ekonomialaria, Mondragon Unibertsitateko ikertzailea eta irakaslea. Julen, egunon.
makroekonomiaren eta desberdintasun sozialen ikuspegitik, etxebizitzaren merkatuaren bilakaera, eta gazteen egoera gertutik aztertu ditu Julenek. Ana Telleria Etxeberria ere gurekin daukagu. Ana, egunon. Eusko Jaurlaritzako auzoak bizi berritzeko eta hiri agendako zuzendaria da Ana, politikaren eta kudeaketa publikoaren ikuspegia ere ekarriko diguna solasaldi honetara. Eta hirugarren solaskidea, Pedro Aiestaran. Pedro, egunon, zueri bai? Egunon, bai. Imobiliaria Orio enpresako zuzendari administratiboa eta Gipuzkoako eraikuntzako enpresen elkarteko Askongiko zuzendaritza batzordekidea, sektore pribatuaren, sustatzaileen eta higiezinen merkatu errealaren ikuspuntua ere plazaratuko duena, beraz ikusten duzuenez, hiru profil desberdin, eta honek ere lagunduko digu osatzen egungo argazkia. Uranditan sartu aurretik, esango dizuet ere, aurreratuko dut ere, gero bukaera aldera, galderetarako tartetxo bat irekiko dugula, eta hola, batean ez harrapatzeko, eta zerbait prestatu nahi baduzue, edo buruan baduzue, jakin bukaeran eukiko dugula tartetxo hori, eta animatzen zaituzte dela parte hartzera. Interprete bat ere badaukagu, beraz, norbaitek behar izanez gero, gailu hartu, eta hortxe eukiko duzue itzulpena ere. Tira, has gaitezen, akaso, datu gaurkotuak mahai gainean jarrita, Euskadi da gaur egun etxe bizitza bat erosteko tokirik garestienetakoa, metro kuadroa, bataz beste 3.500 eurora iritsi da, muturreraino joan da, Donostiko kasua daukagu, 6.600 eurora ere heldu dela, berehala jorratuko dugu hori, udalerri desberdinei erreparatuta, egoera ere noski desberdina delako, baina egia da, azken asteotan, inek argitaratutako datuek, erakusten dutela nolabaiteko joera aldaketa bat, ez? Eta hortaragoaz, salerosketak 12% jaitsi dira Euskadin, igo eta igo izan ondotik, zenbait hilabetez. Prezioak ordea, puztuta mantentzen dira, 10% baino gehiago igo dira. Ekonomiaren logikak dio, Julenek esango digu orain hobeto, eskaria jaistean prezioek bera egiten dutela, baina ez dakit zer ari den gertatzen zehazki Julen hemen, badirudi prezioak doitzean, salmentak, prezioak doitu egin beharko liratekela salmentak jaistean, apaltzean, baina ez da hori gertatzen ari. Bai, teoria oso ondo azalduta dau, ez? Eta, egunon guztioi, eta eskerrik asko gonbita gaitxi be bai. Eta nire ustez, hemen nolabait oso zabalduta dagoen ideia bat hautsi beharko genuke, ez? Eta da, etxe bizitzaren merkatua ez dala merkatu arrunt bat. Teorian, esan moduan ez, eskaria jaisten bada, prezioek bera egingo lukete, baina zer gertatzen da, bai Euskadin, bai Espainia mailan, bai Europan, etxe bizitza merkatuaren nolabait eskaintza oso zurruna dela. Orduan, zer gertatzen, etxe bizitza ezin dagun batetik bestera sortu, eta jabe askok, logikoa danez, ez dake, inolako presarik merkatuan jartzeko edo prezioa jeizteko itxaron dezaket, ez? Orduan, gertatzen ari dana, momentu honetan da doikuntza, nolabait, prezioaren bidez baino, gehiago kantitatearen bidez itxen ari dela, ez? Operazio gutxio izten dira, baina ez eskaria desagertu delako, baizik eta eskaria kanporatua izan delako. Hau da, merkatu horretatik, eskaria eta eskaintza funtzio horietatik, eskaria kanporatua izan da. Gazteek adibidez, lehen etxe bizitza erosi nahi dutenek edo aurrezki handirik ez dakatenek, azken finean ez dakaten momentu honetan merkatura sartzeko aukerarik. Horregatik ikus dezakezu aldi berean salerosketa gutxiago, baina prezioaren igoera bat. Eta hori ez da kontra esan, azken finean da blokeatutako merkatu baten inguruan hitz egiten ari garela. Hori bide batez, adibideetan ikusi daiteke ez, esaten zenuen bertako jendea, prezioiek ezin ordainduta, kanporatua direla. Donostiko kasuan, ikusi besterik ez dago ere, Donosti inguruan prezioak nola igo diren, ez da? Hori da adibidetako bat. Zuek nola ikusten duzu, zergatik frenatu da erosteko erritmo hori? Jendea beldur da, bankuek iturria itxi dute, ze diagnostiko egiten duzu honen gainean, Ana eta Pedro? Gertuxeago, kaso, bai. Julenekin bat itxen dutela diagnosi horretan, etxe bizitza bat erosteko aurrezki batzuk izan behar dira, egon zan garai bat, dano gogoratzen duguna, zelan bankuek emoten zeben etxia erosteko, eta azkenian garajia isa ber, o garajia be batzuetan. Oin,
bueno, bankuek beste neurri batzuk hartzera bihartuak izan ziren, danok ikasi genduan 2008an zer gertatu zen, eta oin, aurreratu bihartan diru hori, ez da erreza aurrezten dauzkagun soldatakin, eta areta gitxiago gaztiak izan da. Lehen hortxe sartu aurretik Pedrorekin hizketan ari ginen eta aipatzen genuen etxe bizitzarekin, ez dela lehenengo aldia krisi potolo batean gaudela, ez da, 2006az aritu gara, orduko prezio ez da bar, baina aipatzen genuen, Pedro, orduko arrazoiak eta horrengoak desberdinak direla. Bai, ez da, egun hona horrena, hor, datu hori oain, salerosketa kopura jetxin dela, pixka koiunturala da, lehen urteko martxua eta aurreko urteko martxua konparatuz. Urte guztiko hartze balin bezu, 2025 Euskal Herri mailan hilo intzan euneko 14 jotzen. 25an, 24an baino euneko 14 gehiago saldu zen. Momentu honetan sensazioa dola bai pixkat, agentzik eta zate iguenak inda hori, pixka geldixo daula, bai, ala emateu. Horrek geho presioa gintzekarriko, hori ikusi mekoa, guain dikan, ez? Baina egoera ez tekaz ikusi 2006an. 2006an, guk promotore genukan finantziak eta banketxeko asko daude, eta finantziak eta oso erresa zan, lurzoruare finantziatu ite ziguen, 180, oain dik lurzorua finalistak etzianak, oain dikan eraikitzeko 3-4 urte faltazian zoruak eta finantziatu ite zian, erosliak 100 finantzatzen zuen, orduan, hori zan, barra libre. Eta ekarri ziguna. Eta geho neurri sartu zian, berandu, beti bezala, sartu gertzi baino berandu, orduan geho horrek bandik hau zulu handi join zigun, eta bilatu ginen, 2013an, orduan bai presioa jetxiziala. Orduan bai presioa jetxiziala, erdiraino leku askotan. Oaindik, herri batzuk daude, ez duela berreskuratu 2006ko presioa. Donostin eta bai, pasara, zarautzen ere bai, baina barruko herrialdetan, oraindikan, Ibar baten, Elgoibar baten, 2006an entzian presioak oraindik ez dira. 20 urte berandu hor, egondan IPC-ekin da hori, ez dira presio horietara iritsi ez. Orduan noain, ez da egoera berdina, finantzak eta aldetik eta bankuk eta orain, asko ortodoxiara bueltatu geha ez, euneko 80, hain abalakin eta igual lortzea da euneko una, oso kasu berezitan, baina euneko 80, lurzorua gu finantziatu berdeu, gu lurzorua finantziatzeko ez daiko binuko finantzaketarik, hori gure poltsikotik, o jun berdu, o permutekin, o lo que sea, egoera ez dekaz, netzako egoera oso ezberdina da. Diagnostiko honetan badago funtsezko gauza bat, sarreran ere aipatu duguna, etxe bizitza eskubide bat dela, eta ez privilegio bat, baina azken boladan gehiago, dirudiela privilegio bat, eskubide bat baino, ezta? Aipatzen genuen gazte askok lan egonkorra dute, baina ez dute sarrerarako eskatzen zaien diru hori aurreztuta, ezta? Batez beste, 60.000 euro inguru izango lirateke, datu bat emango dugu, 290.000 euro Euskadiko etxen prezioa, Observatorio Vasco de Viviendaren arabera, hori bataz besteko prezio, beraz, eskatzen zaie, hori, 60.000 euro inguruko, bataz besteko aurrezki hori izatea. Euskadin etxe bat erostea, herentzia edo familia laguntza duten gutxi batzuen privilegio bilakatu alda. Galdera hori nik uste askok egin dugula, ez da, Julen? Bai, eta argi eta garbi, eta honek gainera gisa da, nolabait gizarte arrakala ahonditzen dagoela, ez? Eta arazoa ez talako momentu honetan bakarrik lan eukitzia o ez eukitzia, ez? Urte luzez, gazteei, eta gazteak ginen okoin dela urte batzuk, ez? Esaten ziguten, nolabait, asko ikasi, lan egin, esfortzau, lan egonkortasuna lortu eta horrekin azkenean etxe bizitza bat bermatuta edukiko zenuke, orduan familia bat eduki ahal izango zenuke eta azken finean zure bizitza proiektua aurrera ateratzeko gai izango zinak, ez? Baina egisa da gaur egun hori guztia izan da ere, askorentzat etxe bizitza bat erosteko pausu hori ia ezinezkoa da, ez? Orduan gakoa, parte baten aurrezkian dago. Azken finean etxe bizitza bat erosteko 60.000 euro behar badituzu hasieratikan, galdera ez da zoik zein bat irabazten dozun, zure ekonomina horretan, baizik eta sartzen da, variable moduan, aldagai moduan, ze familiatik zatozen.
Zergatik, bi gazte adibidez, soldata antzekoa dakatena, baina batek familiaren laguntza baldin badaka eta besteak ez baldin badaka, abia puntua ez da berdina. Orduan, nire ustez hau, larria da, bai, aukera hori ez eukitzea pertsona guztiok, ze azken finean, patrimonio edo ondare desberdintasuna bizitza desberdintasuna bihurtzen da. Ez da soilik etxea erostea, hau da, etxea erostea ez da soilik etxe bat eukitzea, etxea erostea zen finean, da emantzipazioa, da seme alabak eukitzeko aukera, herrian bertan geratzea, lan erabakiak hartzeko aukera euki ahal izatea, eta azken finean hori bizitza proiektu guztia baldintza hoitzen dago. Orduan, etxe bizitza merkatua belaunaldien arteko eta familien arteko desberdintasunen transmisore bihurtu da zen aldi honetan. Badago datu bat, Notarion Kontseilu Nagusiaren azken datu bat, Euskadin etxea erosten dutenen artean, 10% bakarrik direla gazteak, badago nolabaiteko aldaketa soziologiko handi bat, 10%etik bat bakarrik gazteak, Ana. Bueno, lehen denbora guztian gabiz berdinakin ez, segaitxik horrezki hori izatia oso zaila dalako. Julenek esaten dabe moruan, batzuek izango dabe, batzuk izango dabe familiaren laguntza, beste batzuek ez, batzuek soldata potolu egua eta bestiek esain bestekua. Dana dala, etxe bizitza eskubide bada, etxe bizitza duin bat eskuratzeko eskubidea, eta guk gainera legez bermatuta dakaguna. Etxe bizitza hori erosketakoa izan behar danik, denbora guztian, pentsatzen dut, bueltakari garala, gure gurasu, gure aurreko belaunaldiek, zein errez zeken, guk baino errezago, gure gaztiek baino errezago etxe bizitza erostia, hemen Euskal Herri izan, Espainia mailan be, kanpuan ez gertatzen ez dan gauza bat, alokairuan bizitzia, hemen belaunaldi batzuetan, aurretik bazegoan alokairuaren kultura bat, hori be eskubidea daka edozein gaztek, edozein personak erosketako jabetzan etxe bizitza bat eskuratzekoa, baina, ez dala, dignidade gitxi hau ez daka alokairuan bizitziak ez da gitxi horik. Esaten genuen gazteak gutxiengo bat direla, 10 lagunetik bat, baina etxeak erosten dira eta oraingo joera aldaketa hau kontuan hartu gabe, zein ari da edo ze profilari da, nor ari da etxe bizitzak erosten orduan, Julen? Bueno, azken finean egisa da, eta esan da ez, hori gazteek nolabait totalean unekotan pisu erlatiboa galdu dabe, eta nik usot makrodatuek hor nahiko garbi erakusten dabela, ez? Eta zentzu horretan norari da pisua galtzen gazteak, eta lehen etxe bizitza erosteko pausua nahi dutenak, beti kontuz ez dela gazteak, ez? Ez nuke esango, beste toki batzutan gertatzen da moduan, Euskadin nolabait funtsa handiak edo inbertitzaileak arazo nagusia direnik, ez? Egia da, nolabaiteko eragin auki dezaketela toki eta segmentu batzuetan, baina eguneroko arazo nagusiak kasu hontan da, bertako jendea ezin dela sartu, ez? Eta nik usteot, hor aurrezkia zitzaiten gendun, ez? Eta horrek nolabait desplazamentu isil bat sortzen dau, eta ez dugu beti kanporatze zuzena ikusten merkatutikan, baina bai ikus dezakegu igual gazteek edo langilek asko erosketatik anak esatezan moduan kanpo geratzen zirela, ez? Orduan, ze izango litzateken eretzator egin beharreko bat, hau da, politika publikoz egin beharko genuken zerbait, eta gainera, uste dut Euskadik tradizioa badakala alokairutan, babes ofizialeko etxeak alokairu parkean sartzea, baina parke hori zabaltzea izan beharko litzateke. Hau da, niretzat, akats bat izango litzateke pentsatzea estatuak, instituzioek, administrazio publikoak, parentesi bat moduan dala merkatu pribatuan barne, nik uste dut, merkatua pribatuan asko esateko dakala, edo merkatuan asko esateko dakala administrazioak, eta zentzu horretan parentesi bat izatetikan, euki beharko genukena, izango litzateke publikotikan, indar nahikoa nolabait presioak
ez konfiguratzeko ikuspuntu horretatik, baina bai baldintzatzeko. Hau da, merkatu pribatuari esan, bueno, zuek prezioak ez baitxuzue geisten, publikotikan bermatuko dugu, ez? Hori egin alizatea, noski, honek denbora asko eramaten dago. Ideia horren gainean, Ana? Bai, bueno, Eusko Jaurlaritza espaldi dabil, gure promozioak soilik alokairuzkoak dira eta pribatuen esku geratzen dira erosketakoak. Guk uste dugu alokairuak alokairuarekin bermatzen dela etxebizitza duin bat eskuratzeko eskubide hori, gainera Julenek esaten daben moruan horrek be bai eragina dakala merkatuan, eta bueno, gure indarrak hortan jartzen ari gara. Salerosketen 90% gaur-gaurkoz, alegia, gehiengoa, bigarren eskuko etxeak dira. Honi lotuta, sektoreak dio ez dela obra berri nahikorik egiten lur falta edo material garestiengatik, udalerriek ordea diote, lurra egon badagoela, baina promotorek errentagarritasun handiena bilatzen dutela, hortxe, bi bertsioak ez da, bakoitzak bere aldetik defendatuko duena. Pedro, zuri galdetuko dizut kasu honetan, noski, lur falta da, ala sustatzaile promotorei etzaizki kontuak ateratzen, zein da arazoa? Bueno, nik aurrena bi gauza esan nahi ditut hola pixka, bi mezu, etxe erostia beti izan da zaila. Ez da oraingo kontua, gure gurasoentzako ere zaila izan zen erostia, guretzako ere zaila izan zen erostia. Izan da beti bizitzako inbertsioa, hori horrela izan da beti. Bueno, oain zaila da, bai. Zailo da, oain beste mezu esango, leku batzutan gehiago eta beste lekutan gutxillo. Donostin oso zaila da. Donostiko gazte batek Donostin etxe erostia oso zaila da. Zarautzen, nire egilan, oso zaila da. Eibarren, zure egilan, errexo. Zoraluzen, errexo. Ez da merkatu bat. Euskal Herrian ez da merkatu bat. Herri bakoitza merkatu bat da. Oso desberdina. Herri bakoitzean arazo oso desberdina daude. Barruko herrialdetan, adibidez, alde zaharrak eta zarkitzen nahi dira, etxe bizitzak eta berritzeko zailtasunak daude, normatiba ikeragarri rigidua da, orduan etxe horiek eta jende hortik ateatzen nahi da, etxe horietan azkenen oso zagitu dena, merkia dira, jende torkina zartzea, herri bakoitzan arazoak oso ezberdinak dira. Herri bakoitzean ez da leku danetan berdina inber. Igual, Zarautzen inberdana ez da Eibarren inberdana, oso Lalutzen inberdana, edo Gasteizen inberdana. Nahi dut hausnarketa izan behar duela asko zabalo. Eta inberdala, hori herri bakoitzean, da horta hori plan generalak, eta herri bakoitzeko plan generalak, eta albazke, gero guain zertzea gaiz, lurreko historiontan. Lur bat desarrollatzea, emate eskigu minimo 7 urte. 7 urte emate egunen, danok guztuak gelditzea, ez du, 7 urtetan. Kristona lortu dut, ez. Eta batzutan 10 urte, eta 20 urte ere, bai. Atzo beste promoteratek nintziten, da guri, enpresa txikiak ea, damazki lur bat enorion 20 urte baino gehiago. Baina behir Donostin dabiltza, beste 20 urte baino gehiago, beste lur bat ateratzeko, osea. Eta hori, 20 urte pasatzen bali behituzu, dirua sartuta, pentsazazu, eta horrek, plan general bat aprobatzea da, udaletxiaik kosta zaio 5 urte, plan general bat aprobatzea. Baina gero plan generalatak gero dago, plan berezila o plan partziala. Eta gero leheno paua zegoen pauak endu du, bintzak pauak endu du. Bueno, baina konbenio dakazu, parzelazioa, proiektu urbanizazion. Gauza bagoitzean, alegatzeu epiak, geni alegatzeu, batzutan epaiketara ere bai, informe sektorial, plan bakoitzean bere informe sektorialak, batzuk Gasteizen, beste batzuk Diputazioan, beste batzuk Madriden, beste batzuk Oviedon, beste batzuk ez da inun, etortzea alako baten, 3 hilabetera, 6 hilabetera, 7 da, gai jintzuena ez du ezer aportatzen bidean, baina inimerdia, hor da, lur bat ateratzea momentu honetan, erdera zaten ez un acto heroiko. Ez da, gu lortzia lur bat orain, etxe bizitza iten azteko, ez un acto heroiko. Eta gure sektoreko jendik egiten dituzu, eta dando gaude honean,
bilera bat, azken alionetan dikitu nik, azkeneko 2 astetan, igual 5 udaletxetan bilerak. Danetan berdina da, udaletxeak eta gogoak nahi du atera, baina bilatzeia administrazioakin. Beak administrazioa dira, baina administrazioakin, normatibakin, planeamentuakin, danakin bilatzen dira, teknikariak ere daude honeaino, lanpiladakin, hori. Eta gero bai, leku batzutan bai, gertatzen nahi da, pixkat, ez diala rentabliak. Herri batzutan gertatzen nahi da, deke zu saltzia dakasun preziotan, kostiek ez dizu ematen. Zu gaztezu, barrukaldeko herrialdetan. Zu gazkenen etxe bat konstruitzia, gaztukin danakin, 200.000 eurotik gora balin bazuaz, herri batzutan, hori lurra erosi gabe, eta urbanizatu gabe. Koste puro, zaten bezala, konstruitu, urbanizatu, eta arkitektok eta lizentzik eta ordaindu. Lurra gratis, baina lurra gratis, bakio ez tala, lurra biak gratis ez dizu lurra emango. Eta urbanizature, gratis ez da, eta urbanizazioa, gaine Euskal Herrian, urbanizatzia oso zaila da, oso garestila da. Porque dakau, estandarrak oso altu dazkau, eta gainez lurzoruare ez da laua, kitandu Araban, igual hemen laua da, baina Gipuzko alden behitzat, lurrak ez dira erresak konstruitzeko. Orduan, koste aldetik da, hemen bali zaude, eta ezin bali mezu saldu, hau baino gaiztillo, ez dezuiten. Porque azkenen, gauza da, gutxi irabaztia gutxixo, baina ez da dirua galtzia. Gainez dirua galtzia, esaten bezala, dezake jakin dirua galduko ezula. Aziratik, gero, gauza gertatzea, pentsatzula iraziko ezula, eta galdu itezula, baina ja, dezake, balin bakizu galduko ezula, ez azten. Hor badaude, horretik esaten leku bakoitzean gauza desberdinen behar daula, zarik estandarrak eta urbanistikoak berdin-berdinak dira, Zarautzen Eibarren, eguneko 15 berdin da, Zarautzen Eibarren. Lagapenak egiten berdin dira, leku honetan. Bain urbanizablian pixkak etxin dira, lege berri jakin da, urbanizablian pixkak etxin dira, laguntzeko urbanizabliak eta martxak hartzen. Urbanizablia asko etzian martxak hartzen, porque estandarrak egin eta etzian biabliak. Entonces, nik esan, el 75% de cero, el 75% de cero es cero. Y el 55% de 100 es 55. Zena jo, 55 o 0. Eta urbano askotan gertatzen nahi da, regenerazioan zaude. Regenerazioa, oain dakaun, Euskadi mailan dakaun, erronka handienetakoa da regenerazioa. Errik eta regenerazioa, kaskuak, alde zaharrak, industria alde zaharrak gelditu dira, etxebizitza zaharrak, regenerazio hortan ez da inungo launtzaik. Zero. Rehabilitazioan bai, baina regenerazioan ez. Genei horrek, txokatu ite, horrela da. Eta lagapen aldetik, eguneko 15 da hori, regenerazio urbano inber balin bezu, leheno industrialdea balin badao, eguneko 15 bateko ez, como si no existiera. Pixka teknikoa dago, baina urbanizable baten da, un urbano integral, una actuación integrada ditzen dena, eguneko 15 hor daitzeko berdina da. Da igual, tener hori letxugaz, que tener una industria de 50.000 metros cuadrados. Orduan, alde hortatik ez da hori inungo laguntza, gero, regenerazio inber balin bada, etxe zarrak eta bota eta berri jakin eta zea, fiskalki ere oso penalizauta dago. Azken zugitezu permuta bat diteko, realojo bat diteko, inberzu bere etxe erosi, eta gero behar bere zuri etxe erosi zu impuesto apatzezu, behar impuesto iba apatzeu, ez da ipixen horretu nez, baino zeltasun. Pedro, hola, elementu interesgarri batzuk, anari por alusiones, ezarriko dizkio denak mai gainean, guazen igual pausuz pauso, batetik aipatzen genituen bi elementu nagusi, batetik burokrazia astuna, ez da, Pedrok aipatzen zituen 5 urte ere itxaron behar izana, gehiago ere kasu batzuetan. 5 urte ondoenian. 5 urte ondoenian. 5 urte ondoenian. Burokrazia, tramite administratibo guztiak, zailtasun hori, horrek dakarren atzerapenarekin, ez da? Eta beste alde batetik ere gastuak albidetzen ez dutenak, gaur egun 200.000 eurotik beherako etxe bizitza bat errentagarri izatea promotore batzuentzat. Nola ikusten dituzu bi faktore hauek hastekoana? Pedrokin ados nago, hirigintzarloko audia pila badaola, gainera gero txostena, inguruko beste administrazio batzuetakoak, baina,
gero atzera moduan indozu, udaletxiek keja asko itzen dutela, hori, eske beste administrazioak zenbat traba jartzen da, bueno, eurabe administrazio dira, eta joan zen urteko abendua amaieran, Jaurlaritzak, Jaurlaritzak proposatuta, baina legebiltzarrak onartu zeban lege bat, hainbat helburukin eta bestia beste, tramite horiek arintzea, bideragarriak esiran lurrak, bideragarriak itxeko estandarrak ikutu ahal izatea udaletxiek, baitxabe txosten horietako batzuk oin udaletxiaren esku lagatzen dira impacto ambientalekuak eta oin selekzio positibo hori batzutan selekzio positibo, badakigu epiak murrizteko biharra bazegoela eta hor bere presasko neurri batzuk hartu dira. Gure sailburuak askotan esaten dau, badakagula erraminta kutxa bat, eta, arazoa konpontzeko erraminta guztiak erabili bihar dirala. Beste erramintatako bada, errehabilitazioa eta eraikitzako irixan esku sartzea. Guoin, 25 auzo desberdinetan gabiz, zaurgarria diran auzuetan, barrios vulnerables esaten dotzaguna, auzo horreruak, bere garaian azkar eta kalidade gitxiko etxiak eraiki ziran langileen dako, oso urbanizazio eskasakin, oso irisgarritasun eskasakin, hoien urbanizazioak badaka bizitza bat agortuta da ona, laguntzarik ez da hola, amendakate sailburu gabe, 25 auzo horietan, eta ez bakarrik etxiak, eraikinak efizienteki hobetzeko eta barruko irisgarritasun emoteko, baizik eta kanpoko irisgarritasuna eta beste hobekuntza batzuk itxeko urbanizazioan 150 milioi eurotako inbertsioa itzen ari da Jaurlaritza. Eta beste alde batetik, aurten sailak daka, historian izan daben aurrekonturik handizena 600 milioi eurotakoa. Eta 600 milioi euro horietatik erdisa daoz bideratuta, errehabilitaziorako dirulaguntzak eta erregeneraziorako dirulaguntzak emoteko. Suposatzen dozu promotoriaren ikuspegitik ari zarala berbetan, baina, gentiari, beste togintasun batekin, bere eraikinean eta bere auzuan bizi izaten, beste etxe bizitza baten biharra ez eukitzeko, bere betiko auzua, bere betiko etxe bizitza lagabiar ez izateko, persona nagusiek autonomia bat mantendu ahal izateko, sozializatzeko, residentzia batera joan behar ez izateko, hor, ahalegin handitza itzen ari gera, eta ez bakarrik, etxe bizitza eraikinetan, badaoz, Eibar, zuk aipatu dozu Eibarrik, zelan ez dut aipatu behar, baina, adibide moduan aipatzen dut, enpresa taiar utzi dauan taiar baten, utzi dau, leku saldatu dalako, hor, suskidura bizitokiak, alojamientos dotazional izango dira, udaletxiak berosi dagoen beste taiar bat, eta hor, etxe bizitzak behingo dira. Juzgauzarrian, hor, alojamentu dotazionala, eraiki, jaso, lurra konsumiduz da aukera bat, eta danan biharra dao, ez da lehen baseguan esaten zebanek, lur gehiago ezin da hartu eta ezin dira etxe gehiago egin, dala gitxia jauzi dira
laino horretatik lurrera eta ikusi dabe, etxebizitza barrizak be, jasobia dirala, baina, bueno, aprobetxau bia dala be bai, eraikita da ona, eta ondo mantendu eta berreskuratu hori, por supuesto. Bueno, apur batola, zehazten joate aldera, edo ideia batzu mai gainean jarri aldera, ezakit, babes ofizialeko etxeak eraikitzea alden nolabait olatu hau gelditzeko modu erreal bakarra, edo irtenbide nagusietako bat? Bueno, irtenbide bat... Zaitasun, baina jakitearren, tunel honetatik zein izan daiteken ateratzeko modua? Irtenbide bat bada, ez? Eta gainean nik esango nuke Europarekiko Euskadik eta Espainiak dakan gapa handienetariko bat momentu honetan izango litzateke etxe bizitzen parke publikoa, ez? Ehunekotan. Hor baditugu hainbat adibidez, askotan esatea Bienan inguruan hitz egiten da, Austrian inguruan hitz egiten da, baina dakau nolabait herri liberalagoak deitu ditzakegunak bebai, ez? Ala nola Herbehereak eta bar bebai, parke publiko oso handia dakatena. Egia da, anak esate zebana, ez? Nik uste dut bebai, urteetan ziar gehiago eraikitzean nolabait ulertu dala, eta ulertu zuen, baina, bueno, ezkerreko alderdietatik edo progresismotikan nolabait sesio identitario bat izango litzateken moduan, nik uste dut jada badakigula hainbat erramita ditugula eta danen arteko danen arteko erabilera bat izango litzateke soluzioa proposena arazo honi erantzun bat emoteko, eta dudabarik, esan moduan, etxe bizitza babestuak eraikitzea balio dau, eta balio dau diseinuaren arabera. Egisa da, etxe bizitza babestua lurzoru publikoarekin, finantzaketa publikoarekin, edo alegin publikoarekin itxen baldin bada, baina gero merkatu librera pasatzen baldin bada, hor arazoak ditugu. Egia da, nik hor, esango nuke Euskadik lanak ondo egin ditxula zentzu horretan, normatiban aldetikan, legislazio aldetikan, eta momentu honetan uste dut 3 erkidego daudela bakarrik Espainia mailan, 3 autonomia erkidego zeintzutan babes ofizialeko etxeak kalifikazio permanentia dakela, eta ezin diela pribatura jun, Euskadi hau 2003tik badaka bere normatiban, eta uste dut hurrengua izan zala Balearrak 2018an elauk zerbait, ez? Orduan hor bai aurreratuak gara, baina oindiok dudabarik babes ofizialeko etxe gehiago beharko genituzken, nahiko bagenuke nolabait gure aldameneko herrietan izpilu moduan euretan behirau eta pausuak orruntzen mon. Bueno, argi dago etxe bizitzaren gaia, gaur egungo gaia, gai potoloa dela, eta gai politiko ere bilakatu da, eztabaida handia dago, eredu desberdina jartzen dira mahai gainean, batetik Jaurlaritzaren eredua dago, aipatu ditugun neurriak eta aipatuko ditugunak oraindik ere, baina eta gaurkotasuna ematearren ere bai honi atzo bertan EH Bildutik proposatzen zuten, euren plana aurkeztu dute, eta aipatzen zuten urtean 1500 etxe bizitza eraikitzea, etxe bizitza industrialak aipatzen ziren, honek eraikuntza kostuen 40% jaistea edo merkatuko lukeela ere argudiatuz. Etxe bizitza industrialak, ze etxe bizitza motaz ari gara, zer da etxe bizitza industrial bat hasteko, Pedro? Seguru ez da. Hori igual behar. Zer ez badakizu, Pedro? Datu hori, etxe bizitza industrial, alde bate, Julenek esan duna, Tanak esan duna, behintzat, emateu danok adoz gaudela, deke konstruitzia ez da hola gaizki. Garai baten ematezun, efectivamente, etxia igual pekatu bat bezala, zala, ez? Bueno, behintzatu hain emateu adoz gaudela danok, etxe bizitzak itia behar eskoa dela. Bueno, hori ondo da. Gero nola egin da zea eta zego, ja igual ez da behin dantzatu goea, baina... Eta nun. Eta nun, eta hori, baina behintzat... Inbai, baina beste oso baten. Hori, nola egin da zea. Eta gero, bueno, babes ofizialekoak eta, Julen esan duen oso, 2003tik Euskal Herrian babes ofizialekoak ezin dira geomerkatu librean sartu. Hori oso importantia da. Horrela, babes ofizialeko etxe bat erostunak badaki hor negozio ez du lehenko. Oain, egon dia kasuk Donostin eta Zarautzen ebai, 2003ko aurretiko etxia, oain periodikotan da salduia, saltzen nahi diala, 6.000 eurotan, 6.000 eurotan, hori onartezina da. Bueno, eta gero alokairura jun behar dula, hori alokairua dakan arazua da diru asko behar dela. Alokairua iteko diru asko behar da. Etxe bizitzan zuk saltzeko ite bali mezu, itezu
elurra erosi, konstruitu, saldu, eta behintzat sartu ezun diru hori berreskuratu itezu. Eta gero, berriro, ni bizizan, ni nun garai baten lan, hori indala 25 urte. Zuzendari finantzioa nintzen, ni bizizakua. Gure helburua zen urtean diru ez galtzia. Nire helburua zen urtero diru ez galtzia. Ez zan ez irazteik ez zan diruik ez galtzia. Zeite gendun? Itezian salerosketan. Etxiak ite ginen sozialak eta kontzertagoa ditezian garai hartan. Eta unite ginen, batzuk ingaldu itezan, batzuk irazi eta par egiten genuen. Azken urtero par egiten genuen, más o menos. Eta baina urtero guk egiten genuen dirua sartu, handi bi urtea berreskuratu, berriro dirua sartu, berriro berreskuratu, dirua sartu, berriro eta. Etxe gehiago iteak azu. Alokairuan alokairuan zuzartze zuen dirua, eta hurrengo beste etxe bizitzeko, diru gehiago. Eta horrek esfuerzo ondila ezikitzen. Esfuerzo hori ez da hain. Azken, ez da hain. Oain, emateu, iten nahi izate, eta emateu bidia hortik junberdula, baina horrek denbora biharko. Parke publiko hori lortzia denbora asko biharko. Horrek zera, industrializio zoiana. Guk ez da, datu hori nundik atea da, eguneko 40 geizten da, igual horrela izango da, baina jakin merko litzatek nundik atea da datu hori. Industrializatzen, urte pila amazkiu industrializatzen. Lehengo azian, Azkongiko asamblean, justu industrializeko ponentzi bat egon zan. Nik ezin izan unean, baina nire lehengu zuaguntan da pixka esplikatu zen. Eta azken ez arkitekto bat zan, urte pila amazkina, mangado, arkitekto veterano bat, eta sigamos industrializando toda la vida. El ladrillo era industrializar. Fatxada prefabrikoat industrializatzea da. Oain guk gure proiektuak eta arkitektuak esateu, dia proiektu batzuk oso, lehen hogei plano balimazien, oain dia holako kajoiak. Eta kajoietan dakazu, planuak arkitektonikoak, baina geho, instalakuntzaletik eta ingenieria sartu. Oain gure proiektutan ingenieruak lan ikera egiteu, telekomunikaziones, instalazioak, ventilaziones, industrializatzen aigea. Baina geho, normatibak eta dazkauna, CT eta geho, oain Eusko Jaurlaritzaren dekretu habitabilidadekin da, zigentzik eta geho, tegaltu hodia, horrek kosti egin diteu. Etxiak asko zehobio dira, oain ite dituen etxiak, oain dala hori baino etxiak asko zehobio dira, baina garezti jo dira. Eta gainez geho, arazo geopolitiko materialara hilotzen nahi da, gremiluak gutxi daude, gremiluak zargitzen ez eskigu, eta lana ondo iten dakitenak gutxi daude, horrek egiteu, kostia hilo. Industrializazioak hori geizti ekarriko gula? Bueno, ojalá. Baina nolain hori, nik euri datu hori indeko berroia, hola balima da, oso ondo. Nik ez da osakon, nik zure berri, jaso dute informazio hori. Hau atera dut gaur goitzeko albisteetako bat edo goiburuetako bat izan delako, eta datu moduan uste dute interesgarri izan daiteke. Bai, industrializazioak horren onura guretzako, eta horregatik ipini da martxan eraiki JAP hori Jaurlaritza eta beste jenteren artean, eraikuntza industrializatuak aukerak emoten dauz askarra, sakondu behar da hortan askarra eraikitzeko momentu honetan etxe bizitza industrializatu bat merkia ez da urtetzen. Kostu aldetik. Diokan be, asko ikertu behar da, eta asko erain behar da, eta pentsamolde asko aldatu behar dira, bai txabe, arkitektura munduan be, ikusten dabe, azkenerako euren lana zertan geratzen da, ingo dirala etxe dana bardinak, eta arkitektua, hor bai, mundu horre sartu india dira. Derrigorra da non parte hartzia arazoneri buelta emon behar baldin badetzau, betzatzen dugula, zaila dela, baina buelta emon jakola, baina hori da non parte hartzeakin. Eta hori lotuko dut, Pedro esaten zabanakin, alokairua itxia gareztia da. Horregaitxik, martxan ipiniko dugun beste gauza bada, Jaurlaritzatik da, funts bat, fondo bat,
parte hartzeakin, del BEI, ICO, Gizarte funtsa, ezta? gizarte funtsa, beste eragileekin, 2000 bat euro apalankau eta horrekin, bizitza gehiago eta harinau inalizateko. Bakarrik, ez promotoria bakarrik, ez Jaurlaritza bakarrik, ez inok ezin dau bakarrik. Ezta? Aurrera jarraituko dugu, legeen edo arauen atalera ere egingo dugu. Azken hilabetetan besteak beste eremu tenkatuen deklarazioaren inguruan asko hitz egin da. 3 hiriburu ez gain, Errenteria, Barakaldo, Tolosa bezalako udalerrietan alokairuen prezioak mugatuko dira, dira aplikatzen. Gainera, 2 urte baino gehiago utxik dauden etxe bizitzei nolabaiteko kanon edo isun bat kobratzea ere planteatzen da. Zakit ikusten duzuen orokorrean neurri hauek egoera lasaituko duten, kalea lasaituko duten, egoazen pixkat kontuaren muinera, ezta? Alokairuen prezioa legez mugatzeak prezioak jaitsiko ditu, ala kontrara, jabek euren pisuak merkatutik kentzea eragingo du, eskaintza are gehiago murriztuz, hor dago galdera, ezta? Jakin honek ze eragin edo ze ondorio ekarriko dituen, nola ikusten duzuen? Bueno, hor, behiratzen badugu ze gertau da beste herrialdetan, nik esango nuke Europan esperientzia nahasia dela, ez? Eta nik horregatik uste dut, bereziki garrantzitsua dela puntu honetan nolabait bi karikaturetatik ihes egitea, ez? Ez da egia alokairuak mugatzea automatikoki irtenbide magikoa denik, ez da ere egia beti eskaintza suntsitzen duenik, ez? Orduan, nik bi karikaturak alde batera lagako nituzke. Orduan, ze da hemen gakoa, bazken finean, diseinuak, kontrolak eta testu inguruak. Eta hori asko inporta dau, horrelako neurri bat hartzen danean, nun azkenean merkatua regulatzen dozun, ez? Eta kontuz regulazio horrekin, azkenean merkatu guztiak regulatuta daude. Gaur hemen asko hitzein da Eibarri inguruan, Eibartarra izatea horea hemen egotea, baina azkenean Eibarren asteazkenero jartzen da merkadilua bebai regulatuta dau. Orduan ez da existitzen munduan merkatu ez regulaturik eta gauza da, zein puntutara arte regulatzen dugun, ze diseinukin eta nola ateatzen den. Orduan, prezio mugek nolabait balio dezakete momentuan igoera abusibo batzuk geldiarazteko. Eta nolabait maizterrei nolabaiteko egonkortasuna emateko. Baina, egia da, presio mugatzak ez dauela, adibidez, etxe bizitzaik eraikitzen. Orduan, tresna guztiak modu paraleloan aurrera eraman beharko genituzke, baina egisa, zutea, zabaltzea, nolabait geldiaraz dezakela momentu baten etxe bizitza politika serio bat eraikitzen den bitartean, ze horrek denbora eskatzen da. Orduan, niretzat galdera ez luke izan behar prezioak mugatzea bai, erregulatzea bai edo ez, baizik eta nola uzartzen ditugun alde batetik erregulazioa eta bestalde, adibidez hitzein dana, parke publiko zabalago bat eukitzea, denboran egonkorra dana, eta nola bai, berme bat ematen diguna, gure biztanlea, gure gazteak, hemen bizitzen jendia, etxe bizitza baterako sarbidea bermatuta izango duen. Hainbat neurri aldi berean, ez da? Ez bakarrik hortan, baizik eta eraikuntzan eraipatzen genuen, Ana, Jaurlaritzaren aldetik nola defendatzen duzu edo nola argudiatzen duzue, ez duela honek eskaintza suntsituko, ez? Batzuk pentsarazten duten moduan edo ideia horren kontra. Guk gure rekorridua hontan ez da oso luzia, baina gure aurretik bai eremu tenkatuak deklaratu izan dituzten bi adibide badakaguz, Katalunia alde batetik eta Nafarroa beste alde batetik, eta eurek badazkeia datuak esaten dutenak, alokairuak murriztu indirala eta ez dala etxe bizitza urterarik gertatu. Guk ondiokan, badakagu susmuak, datuak emoteko, Pedrok esan da bena, dato bakarrakin, denbora pixkatxo pasau biako da ikusteko ze eragin izan da ben horrek Euskal Herrizan. Baina Julenek esate, denbora guztian esaten gabizena, erain bia da, prezioetan, erain bia da, etxe bizitza gutxe mobilizazioan, erain bia da, etxe
utzi dauzen lokalen erabilera barikuak horreri laguntzen etxe bizitza bihurtzeko, lebantiak, bueno, 11 tresna eta gehiago urtengo dira, seguro, eraikitxakua hobeto aprobetxatzeko eta aprobetxatu barik dauzen lurzoruak, guk darabizkigun datuen arabera, Euskadi mailako planeamentuetan badauz, paperian 75.000 babes ofizialeko etxe ez diranak itxen, seguramente lurzoru horiek bideragarritzak ez diralako. Eta hori, gainera borrezia pila bat, ez dakiz zer, horrek arintzeko, neurri legiak aldatu, eta, baitzen itxen den lurzoru erreserba estrategiko bat, eta hor, jaurlaritza prest dago, hartzen daben lurzoruan, aztertu eta aldala ereiki. Eta apuntetxo bat egiten lagatzen baldin moztazu, ze askotan nik uste dut olako gaietaz hitz egiten dugunean, izuaren diskurtsoa, diskurso del miedo hori hor agertzen da beti, ez? Eta alkilerren o alokairuen prezioa topatzean inguruan hitz egiten danean, badirudi estatuak edo Espainiako gobernuaren legea aplikatzen duten autonomia erkidegoak, ze hori voluntarioa da, aplikatzea edo ez, behartuko dizula zure etxea 400 eurotan alokatzen. Ez da hori. Da, ez dotula lagako, badibidez 800 eurotik 1.200 eurora pasatzen. Orduan, ez kontutan eduki bihou eta norbaitek esan dezake. Baina eske azkenean jabetza pribatua da, nire etxea da, ez? Baina, isa dabe bai, konstituzioak nola bai, etxe bizitzai funtzio sozial bat aitortzen diola. Horregaitzi, nik uste dut garrantzitsua dela, aldagai guztiak mahai gainean jartzea eta azaltzea zergatik, precisamente, instituzio publikoek, agintari publikoek, horrelako neurriak aurrera ateratzen dituen. Alokairuaz ari garela, asko hitz egiten da ere bai, jabeek lege zirrikituak erabiltzen dituztela, edo ari direla, adibidez, pixua alokairu turistikora, edo gelakako alokairura pasatuz, etxe bizitza legea nolabait saiesteko, ez dakit hau benetan errealitate bat den, edo gehiago den mitoa? Iruzurra, etxalari etxala la trampa, hori egisa dela. Baina gauza orokortu bat da, gauza puntualagoa. Hombre, nik ez dute sinistu nahi, nik ez dute uste gauza orokortu badanik. Iruzurra egon badaola eta jaurlaritzak, dala gitxi ikusi baldi, egunkarietan ikusi duzue, zeren ipinit dugun izun bat, oin be, lastera gertuko da beste bat, guk, enteratzen garanean, iruzur hori itxenari dela, oin, lehen da berba idealista eta olako portalak, ez, babes ofizialeko etxe bizitza, ez dakizen baten, eta gero, altzairuen gaitxi, por los muebles, ez dakizen bat. Hori ezin nahi. Hori ikusten dugu momentuan, hori zer da, ez? Eta salak eta kanal bat ipini da, eta ikuskaritza indartzen ari gara zentzu horretan. Iruzurra egon, badago, sektore guztietan tamalez badago, eta hemen be, hemen gauzen guzti hori ditzuko jaku, danon esfortzuakin eraikitxako etxe bizitza batekin. Gainera, etxe bizitza biharra dakan beste bati, estafa bat egin izatia, irizten jata, niri negargarriza eta sobre todo hori. Horren atzetik biribia gara, ez gertatzeko eta izuna jarriz. Egia da legia sortzen den momentutik sortzen dela ere trampa, hori ala izaten da beti. Bakatu nerea. Bai, aurrera, Alokairu ez da nire gai, digamos, ez niz naiz, baina hor bai, lehen esan da bezala, ez? Azkenen arlo asko daude, salerosketa, alokairua, arlo bakoitzen da, herri bakoitzen, ez da berdin egin, ez? Hemen
hemen berdinak imilatzea ez da herridanetan berdinak gertatzen. Zarautz baten, bai momentu honetan, etxe asko alokairu turistiko erakundia. Hori horrela da, Donostin ere bai, Orion ere bai, enkambio beste barruko herrialdetan ez, porque azkenen, zure etxe hartzen bezu turistikoa, herri turistikoa ez da handeleko baten, ez dezu beteko, ez dezu, hor ere, herri bakoitza ez da berdina. Eta gio niretzako, Julenek esan du, ez da niretzako ez da hemen mezu zabaldu erde bildurra eta zata, prezioakin. Niretzako gehiago da segurtasun juridikoa. Ezkenen, maizterrai babestea jungea, eta hori ondo dago, porque maizterra babestu inberdia, ez dela beti dago, jende bat, gehintzuna jende hona dira, gainez hemen Euskal Herri mailan alokatzen jendia ez dira fonduak eta ez dira, da jende partikulara, badakala dirua horrezten fundana, o erantzit ditorrizioan, etxe horiek daude merkatuan, ez? Eta horrek, etxe alkilatzen da nahi du segurtasun bat, euki, dirua kobratuko gula eta ez du larazoik izango. Albadu gehiago kobratu, gehiago kobratuko du, baino helburu nagusia da lasa egotia. Diru hori, kobratzeko aukera hori ukitzea, eta hor bai nahi iruditzen zait, hor bai, ez da egit, hanka sartu, ez da egit, urrutik ikun gehala, porque hor puntu bat dao, eta horre bai neki uste jendia bildurtula. Dala, zuk, nola esatea zan, bai, hori, azkenen, zu balin bat etxe jabe bat, eta balin bakazu, oain kastina egitea, zatik, porque zuk balin bakazu baten bat, ezin dezuna kalea bota, porque dalako, babestutako egin behar duela, zuk babesten, zuk jabia babesteu, jabiak aguantatu behar du hori. Eta hori arrazo sozial bada, hori ez luke etxe bizitzak, etxe bizitzako merkatuak hori soluzionak, sinoke zerbitzu sozialak niretzako, pertsona horrek, diru eduki, alokairu apatzeko, nola batxe ezin du gainiz jabian gain jun hori. Baina hori ez partikular eta geho funtzak eta jartzen hori badia alokairu biten, funtz horieke ez duen nahiko alokairua ez kobratzia. Porque behar diru bakarri behar diru horrek behintzat errentarritzen dugu, buelta soziok erreko. Eta errente, batek ez nola dazkazun hemen, eunetik, 20, ez duena ordaintzen, eta eskubidea daka ez ordaintzeko, orduan ez du jendeak inbertituko. Inbertzioak seguridad behar du, baina inbertzio pribatuak eta publikoak ere bai. Porque ezin du nahi guke ametitu publiko ez, Eusko Jaurlaritzako fondo bateko diru bakartzia, eta gero, han bizitzen daunak, ez ordaintzia. Nola ezin deten ordaindu, ez dut ordaintzen. Bakit ez da hain simplia, baina hori gertatzen eta famili batek laguntza behar baldin badu, hari lagundu inbertzaio. Baina lagundu bertzaio, beste arlo batetik. Hortara joango gara aurrera egitearen eta denbora ere agortzen ari zaigulako konponbideetara edo dauzkagun tresnetara, ez da? Jaurlaritzak bat ditu, hainbat programa martxan dagoeneko, batzuk aipatu ditugu. Gaztelagun, Gazteabal, bateo bat aipatzeko denbora ematen digun, baina zuk aipatzen zenuenaren arira, Pedro, jabeen berme hoiei helduz, badago bizilagun programa, Ana, Jaurlaritzak alokairua kobratzea bermatzen diela, esango dugu, eta zerga abantaiak ere eskaintzen dizkiela jabei, euren etxeak utzik utzi ez dizaten, baina arriskua zero bada, eta paperean ala dirudi, zergatik jarraitzen du egoten hainbeste etxe huts, zergatik ez da jabe gehiago animatzen programa horretara. Nik lehenengo eta behin gauza bat esan nahi dute. Euskadin ez dago etxe bizitza gutxen fenomeno hori, etxe bizitza da neko bi bat. Udalerri jakin batzuetan gehiago konzentratzen dena, kaso, ez da? Bai, baina oso fenomeno, oso aztertua dakaguna da, eta ez dira inbeste etxe bizitza. Hemen, etxe bizitza gutxa esaten detzagu inorren padronatuta ez padago. Eta horrek emoten dau zenbaki bat, baina benetan gero tripetan sartzen bazara, badaoz
bigarren etxe bizitza, badaoz, bere garaian lan biharrera etorri izan jentia, oin bere herrira bueltatu dana, baina noixian etortzen dana ona, eta bueno, benetan utxik eta merkatura etaratzeko moruan dago 2% bat. Bizigune modoko programek, etxe bizitza asko etara merkatura. Ondiokan zuk esaten duzun moduan, badao, erresistentzia bada dakena, claro, etxe bidek etxe bizitzak eukibia dauz olako karakteristika batzuk, eta epe baterako lagabi osu, txia, horregaitik gabiz beste programa baten lasterretaratzeko moduan dauan, udara hostian urtengo dana da Loka Plus. Sailburuak bestetan aitzatu dau. Maizterrak ordaindu espadau ordaintzen, Jaurlaritzak bermatuko detza maizter horreri 20 hilabetetako alokairua. Hori bada ja zeo zer, beldurra dakana, espero deigun beldur gitxia izango dabela, jakinian, Jaurlaritzak berme hori ipintzen dabena. Dana dela, zuk esaten dozun moruan, badaoz, oin alokairuan, pixka beldurra emoten ez da datua emotiak, baina nik pentsatzen dut, askotan entzun izan duten datua dela, Euskal Herri mailan alokairuan bizidan 150 batek badaka edo PCV, PCV oine ez da deitzen, prestación de vivienda, ero AES, ero gaztelagun, ero emantzipa, olako diru laguntza bat, alokairua ordaintzen laguntzen dotzana, esfortzu hori inalizateko eta ez iritsi bihar esateko ezin dut ordaindu. Ez da lan, ondiokan eta batzuetan, alegina hundixen bia da alokairu horreri frente itxeko, baina laguntzak egon badaoz, hori, jentia itxotzeko eta ordaintziari ez lagatzeko, bestela ezin da belako jan. Hor, gauzatxo bat, etxe utzen inguruan, anekdota txikitxo bat, adibide bat jartzi harren, ze askotan hitz egiten dugu etxe utxen inguruan zenbaki absolutotan, eta badirudi, Bilbo batea joango zela, Donosti batea, eta hor 5.000 etxe utzi izango dituzula zure zain, ez? Eta, adibidez, adako lau, Bartzelonako alkaldiarako kanpaina egitxe zeban, ean beti esate zeban, eta Bartzelonan 80.000 etxe utz zeudela, ez? Eta hori nondik ateratzen da, hor inek itxen ditu estadistika batzuk, eta suministroi erreparatuz eta hilabete batzutan ez bada egon eta ez dago etxe hutsa dela. Baina gero, alkateza moduan, berakintzeban, ikerketa bat, juntzan, etxe galdetzen eta hola, eta azkenian, 80.000 horietatik, ateazan huts benetan, ez dela gutxi, baina benetan huts Bartzelonan, 10.052 zeudela. Hau da, Bartzelonako zenso guztiaren 1,2, ez? Orduan, karo, zenbaki absolutotan hitz egiten dugunean badirudi, Bilbo baten edo Donosti baten eukiko dituzula etxe hutsak, eta azkenean ez da hori, ez? Eta Espainia mailan behiratzen baldin bozu, bakigu, ez? Espainia bazia da delakoa, eta hor, azkenean, bai aurki ditzakezu asko. Baina ez dituzu aurkituko, Bartzelona baten, Madril baten, Zaragoza baten, Malaga baten, edo Bilbo baten. Ez dugu demorarik ematen, baina badira ere, bizilagun programaz gain, gaztelagun programa, kasu honetan, alokairurako diru edo laguntza zuzena, aurten ere handitu edo zabaldu egin dena, ezta?
eta Gaztea Bal programa ere bai, bankuek ematen ez duten 20% sarrera hori publikoki abalatzea duena helburu, tira, hortxe neurri batzuk dagoeneko martxan direnak, baina publikoari, zuei ere zabaldu nahi dizuet, norbaitek galderarik egin nahiko balu hitz egin diren gauza guzti honen gainean, edo bestelako etxebizitzaren inguruko bestelako galderarik egongo balitz, batira gure solaskidei botatzeko norbait animatzen ote da? Ni badauka beste galdera bat, amaitu baino lehen. Egia esan gaiak jarraitzeko mamia badauka, baina bai galdetu nahi nizuela 60 eta nolabait isteko edo borobiltzeko suposatuz, gaur bertan neurri gogorrak eta adostuak martxan jartzen direla, gaurtik hasita zenbat denbora beharko litzake Euskadin etxebizitzaren egoera honi buelta emateko eta kalean benetako aldaketa bat igartzeko. 2 urte, 5 urte, 10 urte, hola denboraren ideia bat eduki ezagun buruan. Nola ikusten duzue Hirurok? Pedro, zurekin hasita? Bueno, Ea hemendik ateratzen garen, hola baikortasun puntu batekin. Ni leheno esan dut eta ni ez nahi zolain, pixka julen esan moduan, emezu katastrofikotik pixkatinik egutietu, nahi dut iruditzen, lehenokoa bontatuko naiz. Ez da arazo berdina herridanetan. Herri batzutan, etxe erosiak gazte batzuntzako, jende bat, ez da olain zaila. Mezu pixka dut, baina ez da olain zaila. Zati, zuk azkenen, 300.000 euroko etxek, 300.000 euroko etxek, eta merki hori, herri askotan daude. Zarautzen da, Donostin, ez. Baina herri askotan daude, eta 100.000 euro pasatxo birreusko asko daude. Gau, zer pasatzea, jende danak leku berdinan bizi nahi du. Gau, zarauztarrak zarautzen bizitzen jarraitu nahi du, normal. Bere familia hor daka, lagunago dazka, eta herria oso polita dakau. Eta oso, dago bizi nahi du. O Donostin. Eta Ibarkoak, Ibarko asko ere zarautzen bizi dira. Zarautzen Eibartak asko dazkau, gure bezeruak asko. Eta asko dazkau. Aspeitiarrak ere bai, Askoitiarrak ere bai, Bergarakoak ere bai, Erguerakoak ere bai, eta baina aldrebez gutxik etatzea. Nere semeak eta bat Eibarren daulanen, eta bestia Legazpin, eta esatuet jundarea bizitzea. Esatei ez. Aldu emouan zarautzen zozien gobela. Gu laundu berko jo, lehenoko bultatzea. Gurasoak guk, momentuetan, laguntzeko posible pixkak hau. Horrek emateigu, gure semei estatus bat emateigu. Eta gure zarautzen, guk laguntze bali madio, eta beak ez daka aurrezten nahi dira, lanen nahi dira eta aurrezten nahi dira, lortzen nahi dira aurrezten. Nire bizemek aurrezten nahi dira, bilak. Bat geixo, beste gutxixo, bat ez soldata bat gutxixo da, beste galtuxo, nahi dira, baina etxen honda, klaro. Etxen honda eta gudan ordaintzei, hori bai. Hori ala ba. Eta, baina, hor, eta horiek zarautzen bizi nahi du, eta ez nik ez hori, erosi Eibarren, erosi Legazpin, aukera badazka, erosteko prezio nahiko honian, eta horreztuta dakenakin, igual, sarrera ordaintziaka eta prestamoakin eta mailo egin sartzia daka, baina nahi jo ez zarautzen. Eta hori, gu guain zeikusio, gu Elgoibarren promozio bat egin genuen. Eta, bueno, danak, Elgoibarko jende erosigu. Etxe danak Elgoibarko jende erosizkigu. Ez dut bat behar euki, kanpokoa. Hori jo ningen dunen, ilanak hori joko hauzu ziguen. Zergatik ezatik guk, saiatzen geha horrena erriko ideitzen da, listan dakaune ezagunak eta zeta. Eta bueno, hor, azkenen errikoai aukera gehiago emate duzu. Eta baino, ja batzuk zartzezkizu, kanpokoak, zarautzen ebai. Zarautzen ez duen gehiena zarauztagaria. O provintzikoak. Ez ditu zango ja atzerritarrak, sino que gehien da zarauzkoak eta provintzikoak. Hor bai, zarautzen zartzeko laguntzakin, eta hori dana. Baina, arazoare hori da, azken danak leku berdinen bizi nahi duela. Espainia mailan ez erretatzea, danak Madridak nahi duela. O hiriburuta. La Espainia vaziada. Araban zerretatzea, Araban, ni Arabako asko ez dutzen, baina izka ez dutzetenak danak Gasteizea. Gasteizen etxe bizta, behitu, zenbat terreno da, etxe pila bat india, baina alare, eskaera da, baina beste herritan, lauta da eta pentsatzet, prezioetan nahiko merkeko ongo diala. Baina, ez. Ez. Baina pentsatzet Gasteizen baino merki ongo diala, pentsatzet. Ez da, pentsatzet.
Baina esanet, bada hola aukera, nik hori, baina arazua beti ongoa, etxe biztan arazua lehen, etxe biztan erosia beti izangoa zaila. Egia alokairuak indagoain, alokairua bai asko jo dialare bai. Bueno, bai. Baina nik espero dut, 10 bat urteetan, pixkat. Bueno, hortxe, 10 urtetxo, hor bota duzu, Ana eta Julen zuek nola ikusten duzuen, denborari erreparatuta, eta nola baiteko baikortasunez ere begiratzeko tartea ikusten duzuen, etorkizunera begiratzeko tartea, gutxienez, eta txarraren barruan honek gauzak mugiarazi ditu, Julen. Bueno, lehenbizi zemiai esan, Eibarren ongi etorri izango dela, inolako arazo barik, Besoak zabal-zabal. Oso guztua, Egiza lanen, da jendi egin da oso guztua. Da oso ondo biziko dela. Eta gero, nik 3 denbora bereiziko nituzke. Alde batetik, epe laburra, urte bete, 2 urteren buruan hor, nik uste dut, erabaki irmoak hartzen jarraitzen badira, eta norabide honean baldin badoiaz, nik uste dut, nolabait alde batetik, alokairuen igoera abusiboak geldiarazi alda, pixkanak etxebizitza mobilizatu, da pauso batzuk jarri etorkizunea, nik badakit epe labur honetan ez dela arazoa konponduko, baina bai nolabaiteko arnaza eman dezake gizartearen parte bati. Gero, epe ertaina jarriko nuke, 4, 5, 6 urte bitarte horretan, nik uste dut hori aldaketa serioagoa nabaritzen az gaitezkela, gehien bat, nolabait, alokairu eskuragarriko parkea benetan handitzen hasten baldin bagara, baina hor, ez da optimismotik aneo ez, baina nik uste dut da nahi buelta emon, arazoari buelta emon nahi baldin badiogu, seguramente 2 hamarkadako politika iraunkor bat eskatzen duela honek, ez? Etxe bizitza politika badakigu motela dala, azkenian eraikitzen da poliki, prezioekin inertzia handia daukate, eta gaurko erabakiek urte batzutara urte batzuk behar ditue kalean ikusi ahal izateko, eta niretzat horregatik eta amaitzeko garrantzitsuena etxe bizitzan inguruan hitz egiten geanean ez diaz titularra handiak. Niretzat garrantzitsuena ez da 1.000, 1.500, 2.000, 5.000 etxe bizitza erekiko ditugu urte bakoitzean, eta hori titularretatik irtetzen nahi, baina alderdi politiko guztiak itzen ditue titular horiek. Niretzat garrantzitsuena da adostasun politiko eta sozial sendo bat eraikitzea. Eta niretzat hor dago arazoa, mahai baten eseri behagea, ikusi badu gure herria alde batetik, ekonomiatik, nun nahi dugu lehiatu etorkizunean, baina etxe bizitzan bebai, ze etxe bizitza politika eraman nahi dugu aurrera, azken finean, nik uste dut etxe bizitza ez genukela ikusi behar inbertsio aktibo modu gisa, baizik eta azken finean, bizi proiektuak garatzeko baimentzen digun aktibo edo eskubide hori, Eta netzat hor dago gakoa, kontsentsu politiko eta sozial zabala lortzian. Horre bakarrik mugiaraziko duelako guztia. Ana? Bai, banik, Julenek esan berri da benakin guztizadoz azaldu nahi dut. Batzu erikostonik jakue gehiago, etxebizitza arazo basala, arazo horri eustia, beste batzu bagabiz urtetan hori lantzen, nik uste dut, dano batera bagabiz eta bai alderdi guztia, bai administrazio guztiak, eskuzabaltasunez, nire lurra, nire etxia, nire tekina, interes pila bada dauz jokua, claro, eta legitimoa da, danok buria defendatu nahiza, baina egunkarietan ikusiko zenduen aurrekoan be, Riberas de Loyola zen be, zelan urten da ben. Bai, enbia dira etxiak, baina auzo honetan ez. Ze jende klase ekarreko dau, hemen itxen baldin badira babes ofizialeko etxe bizitzak. Bueno, babes ofizialeko etxe bizitza, ze jende joango da? Igual, zure semia.
Horreko sailburuak esaten zean. Claro, hor manifestaldi hortara joan zan jentiak gero, afaltzeko orduan ze esaten dotza semiari ero ilobari. Bai, aukera dago hemen albuan etxe bizitzak itxeko, baina ni lasai bizi naiz hemen ez dut nahi hemen girua zatartzia. Bueno, nik uste dut, koherentzia bat eskatu behar zaigula alderdi hori, alderdik alde batera guztia eta dano batera aurrera itxia, eta gizartiari be, bai etxe jabieri, bai bizilaguneri, bai etxea berriztu biadanean, ni ez naiz bertan bizi, ni zertarako ipini biadote ez dakizen 1.000 euro horra gogailua ipintzeko, total ni ez naiz bizior. Bueno, zu ezara bizior, baina hor gentia bizi da, etxetik urten ezin dana, eta bueno, danon alegin bat izan behar da. Eta nik uste dut, danok alegin hain eskero, honek badakala konponbidea. Ez naiz ausartzen esatera, Julen ausartu da, ni baino ekonomilari hobia izango da, baina nik gogoratzen naiz, 2008an zelan izan ginen ekonomilarizak, eta gainera nik nintzen ekonomilaritza eta politikaritza aldi berian. Etxetik urten ezin, zelan ez dozu ikusi. Guri esaten dozue garala espezialista zen, en diagnosticar el pasado, el futuro, bueno, nik esaten duten bakarra da konponbidea badakala. Eta baikorrak eta ausartak izan behar garala, eta gentiari transmitidu, ez gaoz besuak bajauta, lanean gaude eta arazoari kontra itxen. Nik itxaropen mezu horrekin gelditu nahiko nuke, itxi nahiko nuke gaurko solasaldia, formula magikorik ez du gaurkitu, sentitzen dut horren bila etorri bazarete, etzen helburua ere, badakigu ez dagoela irten bide magikorik, baina, esan dugu, ikuspegi hauek, 3 ikuspegi desberdin hauek mahai gainean jartzeak, eta elkarri entzuteak, eta elkarren entzute hori maila guztietara joatea komenigarria litzake, maila politikora ere bai, elkarlan hori sustatzeko, beti ere horrek laguntzen du, bidea argitzen. Eskerrik asko, Julen, Ana eta Pedro, oso interesgarria izan da zuen ikuspegiak entzutea, oso gustora egon gara, eta eskerrik asko zuei ere gu entzuteagatik, eta gaur areto hau betetzeagatik. Hurrengo solasaldia udatik bueltan izango dugu, beraz besterik gabe, eskerrik asko eta egun ona pasa.